nire kezka momentu honetan, nire kezka momentu honetan da hemengo enpresa. Hemen nahi baldin badu zerbait egin, hemen zari baldin badu benetako botere batzuk euki. Hemen nahi baldin badu langabeziaren kontrajun, hemen nahi baldin badu estabilidade batzuk lortu, hemen enpresaik ez baldin badu, akabo. Eta enpresaren asuntua sortu da eskema bat, ideologiko bat, enpresaren aurka. Da pribatu mundua. Pribatu mundua txarra izango balitz. Izango balitz sospetxosoa. Eta mundu publikoa da bakarrik mundu ona. Eta mundu, ez dakit, badirudi mundu publikoa denen publikoa dala, denen interesak otetzen ditula. Eta mundu pribatua da mundu pixkate egoista bat eta. Hori, eskema ideologiko horrekin ez guaz inoa. Zatik, lana bakigu nola sortzen da. Eta hortarako enpresa behar dira. Eta ni ez nahi zari multinazionalen asuntoatik hori beste gauza batzu dira eta beste problematiko bada. Ni nago pixkat kezkatua hemen izan den beti enpresakin. Enpresa txiki batzuk, jende langilea, jende azterbet egin nahi duena, bere dirua jartzen duena, langilea morratua, eta sartzen dela zenbait arriskuetan. Eta benetan nik oso ondo mundu hori oso ondo ezautzen dut, jende asko ezautzen dut, beraiekin lan asko egin dut. Eta benetan esaten dizuet, momentu batean gertatzen dela halako etxipen bat. Ez da esan dut, merezi aldu, halako aleginak merezi alditu, zatikan nekatua gode. Beti tiratzen. Eta momentu batean bukatzen duzu, lertuta, konforme. Eta nik uste, esaten bat dizuet, nein da nire kezka, nire preokupazioa, hori izango litzake momentu honetan. Ze pasatzen da, enpresaren asuntuakin. Eta pixkat, ze sortu dan, ideologiko aldetik enpresa horren kontra.